Premixo dira da, ez nik ez dut premixo irabazi. Nina torera kustera posible dela hau inglesa jakin gabe egitea eta gainera guztiz kurrikulunean txertatuta. Orain da urte batzuk guk egin genuen itunin proiektu bat guztiz euskera hutsean, sozio guztiak ginen euskaldunak, eta erakutsuko dizuet zer egin genuen, bai? Bueno, proiektuaren izena zan gure herria ezagutzen, baina gure xedea zehaztu genuenean, egin genuen mapa digital bat, Donejakue bide ezberdinen ingurukoa, ez? Bertan ikusi alzian bide guztiak. Nola lortu genituen bazkideak? Bueno, ba, Gipuzkoan goazi ginen, Itunin plataformaren bitartez konektatu zuen gurekin haiet ikastetxeak, gure zuzendaria ondarrutarra da eta bere bitartez lortu genuen zaldupe sartzea proiektuan. Arabakoa hasi zan, baina gero deskolgatu zan, baina horiek bakarrik ez genuen aukerarik proiektu hori egiteko. Behar genuen iparraldeko eskolaren bat, bi estatu ezberdinetako eskola jarri behar direlako harremanetan. Iparraldeko eskola publikoan indar handia dute guraso elkarteek. Guraso elkarteak daude kontaktuan eskolekin, orduan ikasbiren bitartez lortu genituen sozio horiek. Bai? Zuek ere posible duzue baikararen bitartez, edo bestela eurekin zuzenean, ikasbirekin zuzenean harremanetan jartzea, eta eurek bilatzen dituzte eskolak, bidaltzen dituzte zirkularrak, zeintzuk egongo ziren prest, olako proiektu baten parte hartzeko eta bilatu zituzte. Hala eta guztiz ere, handikap bat genuen, ni oroketatik nator, ehun ikasle ditugu maila bakoitzeko. Eta iparraldeko eskolak oso txikiak dira, oso, bai? Gainera, saiatzen dira osoetan mantentzen, orduan eskola txikiak dira. Gainera, oraindik frantses hutsean ikasten dute batzuk eta guk behar genuen euskera darreko ikastea. Hori ere beste handikap bat izan zen, baina bueno, funtzionatu zuen. Proiektua egiterakoan markatu genituen helburu hauek, bai? Nola markatu genituen? Zuberte bat genuen gertu geunden, orduan bilera, guk bideokonferentziaz bitartez egin beharrean bilera, bilduen egina, zarautzen, eta denon artean, pixkat kalendario osatu genuen, helburuak zehaztu genituen eta gure proiektuari eman genion forma. Bai? Norberaren herria eta kultura ezagutzea eta balioztea, Euskal Herriko lurralde ezberdinetako aurrekin harremanak esartzea, eta euskera erabiltzea komunikatzeko eta gainera modernitate kutxu bat emotea. Erakustea ikaslei teknologia erabili daitekeela guztiz euskeraz eta ez dagoela inongo arazorik horretarako, euskerak horretarako ere balio duela harreman horiek esartzen. Orduan, hau izan zen gure egin genuena, ez da, hori izan guke ezarri genuen xedea. Batzuetan gertatzen zaigu, pentsatzen dugula, ai, hau egin nahi dugu, eta ez dakigu nola egin, ero, nola egingo dugu, puf, hori oso zaila da, ni nola erabiliko dut ordenagai horretarako. Hortarako daude berritzeguneak. Hau egin genuenean orain badakigu eta erabiltzen dugu asko oso erresa da mapa hauek egitea, baina momentu hartan orain diguk ez genekien nola egin. Ba, txomin behian dago, ez dago hemen behian geldituko zen, deitu genien eta esan genuen guk nahi dugu hau egin. Eta bera erakutsi zigun nola erabili teknologia hori egiteko. Bai? Bueno, eta gure helburua zenez, euskera erabiltzea hor, foro batzuk sortu genituen umeak euren artean komunikatzeko, eskolatik kanpo, eta euren interesgunetatik abiatuta. Gauza bat zen lana, denon artean egin behar genuela, baina gure helburuetan hizkuntza modu eraginkor batean eta komunikatzeko erabiltzea zenez, jarri genizkie gai ezberdinak ez da, dantza, musika gustatzen zaie asko denei, surfa, iparralden ere bat eskola bat zen Getarikoa, eta orduan han ere nahiko zur dago, rubia eta oso polita izan zen, ze zarautzen badago rubi talde bat, baina diska dira sateliteak ez da, ez dakit, nire bizimeak handaude. Baina bada zerraiz bitxia, ez da, jente gehien apuntatzen da futbolea jolastera. Eta iparralden aldiz apuntatzen dira rubian jolastera, orduan bat batean zarauztarra konturatu ziren, haizu, eurak ez zirela marzianoa rubian jolastu zutelako eta ez futbolean, beste kaldean denik jolastu zutela rubi. Ero, bueno, ba, surfarekin lotuta, ba, hango eskolako guraso bat, ba, surflari profesionala zen, eta haren bitart, ba, semeak jarri zuen, ba, nirea eta ez dakin hor da, eta pues, horren bitarten zere, zarautzen badago ba, surferekiko afizioa, harreman politak sortu ziren, ja. Osea, guztiko den, ja. Bueno, 10 minutuak izateko, ba,
Vale, bueno, ba, ja, vale, haurak azaldu dute nola egin barren lana, nik hemen duka jarrita prozesua, baina ja, azaldu dute, oza, eta bukatu genuen lanean lan hori, eurek egin zituzten, deskribatu herria gindik pasatzen zen, ze gauza ikusti alziera, ez dakit zer, ze matri iraupeneko jornadak egin behar zituzten, eta ez dakit zer hori dena, denen artean egin zuten, txertatu zuten mapa honetan, horrek hor dago lankidetza ez da, denen artean aurkezpenak egin, eta denen artean osatu mapa hau, ba, bertu behun denez, elkartzegun bat egin genuen Zarautzen, eta mapa hori ordura arte izkutuan egon zena publikatu egin genuen. Orduan, akto akademiko bat bezala egin genuen, Josebe Pazaz, Zipri Zuzendaria, eta eman zion bizkar norango, ba, umeak ondo sentitzeko eta ikusteko bere lan horrek bazuela balioa. Eta gero oso egun polita pasatu dugu. Jolasak egiten, behin aktoa bukatuta gero eta gure mapa publikatuta gero. Ebaluatu genuen, boz, Google bitartez, netezan, zebeti ebaluatu behar da lana, eta, bueno, valorazioak onak izan ziren, umeek egin zuten. Olako zerbait pentsatzen baduzuek guri, umeek gehien eskatu zutena, ebaluak eta hori egiterakoan, elkartzeguna, proiektu bukaeran egin beharrean, hasieran egitea. Nahiago zutela, aurrez aurre, posible bazen, ezagutzea duen lankideak izango ziren horiek, proiektu hasi baino gena. Eta gero difusioa, ba, oso eskolaren zatere hona da, ba, guri bi horri aldea atarazizkiguten Mantangorrin, Berrian, eta nahi zesan, badu nahikoa oi hartzen, nolako proiektuak badute oi hartzen. Eta besteri bari, ba.